funtsezkoa da eguzki sistemako beste planetak ezagutzea eta eguzki sistema batez ere ezagutzea, bai jakiteko nolako planeta motan bizi garen, ez? Besteekin konparatuz. Gu auzo batean bizi garen heinean, jakin nahi dugu nolako hiri edo herritan bizi garen, gauza bera. Jakiteko nolakoa den gu bizi garen planeta eta zeintzuk diren bere zirkunstantziak. Gainera, guri dagokigunari begira, gure ikerkuntza taldeari, zeinetan atmosfera planetarioak ikasten ditugun, guri asko interesatzen zaizkigu ikastea beste planetetan gertatzen diren fenomeno meteorologikoak gure planetan gertatzen direnekin konparatzeko. Adibidez, Venusen negutegi efektu itzela gertatzen da, edo Marten hautzekaitz erraldoiak. Fenomeno hauek ere bai, lurrean dauzkagu, eta hauek beste planeta batean nola funtzionatzen duten, edo zein mekanismopetan funtzionatzen duten, eta gure planetarenekin konparatuz, asko ikas dezakegu. Eta gainera, erabiltzen ditugu, osan dezakegu, beste planetak erabiltzen ditugula laborategi gisa, hau da, gu ezin dugunez atmosfera bat erreproduzitu laborategi batean, egiten duguna da, atmosfera horiek ikasi eta orduan ikasten dugu gure atmosferari buruz ere beste planetaren atmosferak laborategi moduan erabilita. Jupiter gasesko planeta erraldoia da eta horrek esan nahi du gasez osatuta dagoela. Gasesko bola erraldoi bat dela Saturno, Urano eta Neptunorekin gertatzen den bezala. Gasesko bola erraldoi hau hidrogeno molekularrez eta helioz osatuta dago batez ere, naiz eta metanoa, amoniakoa eta beste konposatu batzuk ura ere bai dauzkan. Guk aztertzen duguna, atmosfera bezala guk kontsideratzen duguna da, Jupiterren kanpoko hodei estalkia, eta hau amoniakozko hodeiez osatuta dago. Teleskopio batean zehar begiratuko bagenu Jupiter, ikusiko genukena izango litzateke planeta bat marraduna, marra hauek ekuatorearekiko paraleloak, eta hauei deitzen zaizkie bandak eta zonak. Banda ilunak eta zona argiak. Eta sortea baldin badukagu, ere bai ikusiko genuke Jupiterren orban gorri handia. Hau, zurrunbilo erraldoi bat da, urteekin txikituz joan dena, baina hala ere lurra baino handiagoa dena. 350 urte daramatza planetan, edo gehiago, eta 700 kilometro orduko haize abiadurak hartu ditzake edo lortu ditzakegu bertan. Hau da, dela zurrunbilo oso handi bat, erlojuaren kontrako igidurarekin, eta beraz antizikloi erraldoi bat dela izan genezake. Planetaren zirkulazio orokorra haize korronte zonal batzuengatik dago definituta. Hau da, honek esan nahi du, eskuma esker edo ekialde hegoalderantz mugitzen diren haize batzuengatik dagoela definituta. Eta ia ez dagoela ipar ego kontribuziorik. Haize hauek, guzti zonalak esan dugunean hori izan nahi dugu. Hauek oso erlazionatuta daude Jupiterren esan dugun itxura bandeatuarekin. Hauek mugatzen baitituzte, haize korronte edo jet stream ingeles deitzen diren hauek, mugatzen baitituzte banda eta zona hauek. Hauek 120 metro segunduko abiadurak izatera heldu daitezke Jupiterren, eta Saturnon ere horrelako fenomeno antzeko bat gertatzen da, haize sistema antzeko bat daukagu, baina hauek 400 metro segundu izatera heldu daitezke. Horregatik izaten da, haize urakonatuak dauzkagula planeta erraldoi hauetan. Haize profil honekin batera mugitzen dira planetaren fenomeno guztiak, zurrunbiloak, bortizeak, zonalde turbulentoak, hori guztiak mugitzen dira haizeekin batera. Eta noizean behin planetan gertatu daitezke ekaitz konbektiboak. Ekaitz hauek banda edo zona bat guztiz perturbatzera heldu daitezke, hau da oso potenteak izaten dira. Baina hala ere ikusi dugu haizeetan ez dutela eraginik, hau da ez dutela haizearen abiadura aldatzen. Beraz, horrek esan nahi du haize sistema hau edo haize profil hauek oso barnealdean errotuta egon behar dutela. Misterio ugari daude oraindik atmosfera planetarioen inguruan. Adibidez, haize sistema hauek nondik sortzen dira edo zerk mantentzen ditu edo atmosferako zurrunbilo eta obalo guzti hauek nola mantentzen diren hor atmosferan. Hori Jupiterrira egokionari buruz, baina beste planetetan gauza bera. Orain arte, gauza guzti hauek nola deskubritzen ditugu edo nola aztertzen ditugu, misio espazialei esker, misio espazial ugari bidali dira, edo eguzki sistemako edo beste planetetara ere bai, Jupiterrera eta beste planetetara, eta orain dela gutxi adibidez, Juno heldu zen Jupiterrera eta lehenengo aldiz ikusi ahal izan ditugu planetaren poloak, adibide moduan, ez? Edo orain ere bai, bidaliko direnak, erronka, etorkizunerako erronkak, etorriko direnak, adibidez Juiz ere bai joango da Jupiterrera, baina bere ilargiak aztertzera,
edota Martera, Mars hogei edo ExoMars, ere bai, hurrengo urteetan joango direnak. Horiekin ere bai gauza berri asko ikasiko ditugula pentsatzen dut. Eta, klaro, ezin dugu inoiz ahaztu erronka oso garrantzitsu bat dela planeta berrien bilaketa eta baita ere bizitzaren bilaketan datzaten misioak, ez? Hori ni apustu egingo nuke hor benetako aurkikuntza garrantzitsuak egingo direla hurrengo urteetan.